Beranduegi. Ongi etorri Beranduegiren albistegira. Dena prest dago Nafarroan UPN eta PSNren arteko koalizio gobernua osatzeko. Aldaketa nabarmena ekarriko du herrialdera koalizio horrek. Izan ere, aurrerantzean Nafarroan abortatzea legezkoa izango da. Zehazki lehenengo abortua UPNren eta PSNren arteko gobernua izango da. Aralarrek iragarri du Martin Garitanoren alde bozkatuko duela Gipuzkoako Diputazioan. Ezker Abertzalearen eta Aralarren arteko urteetako liskarren amaiera erakusten du erabaki horrek. Jarraian duzuen bideoan ikusiko dugu nola egin zituzten bakeak Ezker Abertzaleko eta Aralarreko kideek. Baionako Elizbarrutiko zuzendari Jean-Marc Affolek adierazi du onartezina dela eskoletan genero teoria erakustea. Genero teoria horixe besterik ez baita bere iritziz, teoria bat eta ez egitate zientifikoa. Garrantzitsua da iritzi hori kontuan izanda Affolek 33 urteko gizaseme bat torturatu eta hil ondoren 3 egunetara berpiztu daitekeela sinesten baitu. Eta bukatzeko musika albisteak, baliteke Amy Winehousek Bilbon BBK Live jaialdian eskaini behar zuen kontzertua bertan behera gelditzea drogarekin eta alkoholarekin izaten ari den arazoak medio. BBK Liveko antolatzaileek erabaki dute Amaia Montero izango dela bere ordezkoa. Monterorekin seguru ez dela horrelako arazorik egongo. Quiero dar las gracias ante todo al público, a todos los fans, a toda la gente que me ha apoyado en esta nueva etapa, ¿no?, de mi vida. Igaro den asteartean hasitako lehiaketak aurrera darrai. Hauteskundeen ostean Nafarroan eman den aldaketa bakarretako bati buruz zirikatzeko aukera ematen duena. Sari berria lau gurpilen gainean datorkigu. Tolosako, Gipuzkoa indoor kartingen abiadura maite duten bi lagunentzako sarrerak dauzkagu. Zuen erantzunak badakizue, betiko helbidera igorri, beranduegi@argia.com. Astindu neurona horiek eta parte hartu. Ni trein hau hasi baino urte bete lehenago ja arraun munduan sartuta neon. Pixkat hola batela bakarrik egiten genuen orduan, gero ja hurrengo urtetik antza hasi zan ja emakumean trein haua eta trainerila eta indar gehiago hartzen. Bai, egon zan Zaragozako estropa bat, pixka bat ikusteko aber geroa nola izango zan dana, eta hor izan zan Bizkaia eta Gipuzkoak Expo Zaragoza hortan uran inguruko Expo Zaragoza hortan, gutxi gora behera, aber nola izango zan, emakumea nola ikusten zian da hori dana. Eta gero hortikan, pixka jun zan, ligan asuntoa ateatzen. Pixkanaka indarra hartzen jun da, baita ere emakumea gehitzen jun dira, komunikabidean aldetikan indarra hasieratikan nahiko fuertea emantzeko nobedadia zalako emakumea alde batetikan, tradizio handiko arraun mundu hontan sartzeatik eta gero Kontxake bola handia eduki du. Oraindikan ez dago, emakumeentzako ez dago prestatuta, o igual ez die ere bai, ez eman horrenbesteko garrantzia. Hasi da bata bestian atzetikan etorri dan asunto bat izan da eta orduan daonakin jarraitu behar izan da. Garrantzi gehiena arraunlariak eduki berrian, kirolariak eduki berrian, azkenean gutxiena momentu hontan arraunlaria daka. Orduan, hasten dira begiratzen beste gauza guztiei arraunlariaren aurretikan. Eta arraunlariak ea, azkenengo monigotiak, esate digutela goiko, federaziokoak edo antolatzaileak edo dirua jartzeunak edo ez dakit zeinek, hau egin behar duzue. Eta hau dakazue, eta hori dago. Ni oraindik ez naiz kapaza esateko momentu hontan, egun gutxi batzu arte, baina ekainean ez naiz kapaza esateko ni ze estropa jokauko juten. Da prestaketa moduan, ni deportista batian, nibel on bat eman nahi baldin badet, edo ekipo moduan, eo hori, azkenian Ezin dugu prestakuntza bat ezin dugu egin. Serioko prestakuntza bat ezin da egin. Eta azken batien espektakulo bat eman behar, bueno, espektakulo ez, baina konpetitibidade handia eman behar baldin bada, jendia gero entretenitzeko, eta gure nibelik onena exigiu nahi baldin badigu, guke pixkat Alde hortatik, ba, prestauta egon behar deu, bloke bat eduki behar deu, entrenamendu aldetikan ere gauza batzuk egin behar dira, eta ezin dira nola hala egin. Alde hortatikan, ba, oraindikan, ba, Hutsune handia bai. ikusten zu, eh? Ba, nik ez dut ikusten etorkizun oso garbia. Ez daolako jende askoik. Jende kopuru berdina dao, edo antzekoa dao, eta Duela urte batzutatik, ez da Hori da, ez da handitzen. Ez da asko generatzen. Ez da, igual demora behar da, ze guantxe sortu da, eta igual demoran poderioz, ba, jendia ere bai animau egingo da. Neskak ikusiko gue, ba, beitu posible da arraunian itea trinauan, eta igual animatzen da, baino Ez que gaina arraunan imajina ere ez da oso erreza eo ez da igual hasiera batian asko atraitze izunen nik uste dut. Ba, igual eskuatikan, ipurdiatikan, Bai, daka fama gorra dala, eta Hori da. hola. Baina Baina ez da hainbeste. Nik esateten bezala gustuko lekuan aldapaik ez dut. Orduan, Ez benetan gustatzen baldin bazaizu, ez dakazu inongo zer. Listo? Da! Fisikamente da, a ber, ba, igual exiji gehiago ditizu, azpian egun gehiago dialako, eta igual futboletikan o beste deporte batetik baldin bazatezu, igual azpian bi hiru egunetan itezula, bai hasiera batean txoke bat da, baina gehiago sakrifizio igual gehiago da, azpian egunero exigitzen dizula, baina gero horrek suposatzen dan, adibidez udaren egiten baduzu, ba, plan gutxillo, festak, zeak, ba, alde hortatik sakrifizio. Ahí va, prepara! Ba! Hori neska. Ba, arranka! Aia kanpoa! Bat! Bi! Ba, nahi telebistan notiak ez dit ematen holako satisfazioa. Polita da ikustia eta jendiak esatia, telebistan ikusi zut eta Beharra da jendia rekonozitzia de estropa ona egin duzu, hori ez duzu, ba. Bai, edo igual jendia enterauko etzana, ba bai asko enteratzea eta hola, baina. Ni zestuarra naiz eta zestutik Azpeiti aldea, osea, oso gutxi zekien emakumeak arraunean itezula. Eta igual alde hortatik bai ezautzea eman dula beste posibilidade bat dakela emakumea, nahiz eta beti eduki duen, o urte batzutatik eduki duen, baina ez zan ezagutzen. Zabaldu egin da igual, bai. Telebistak lagundu du behintzat horretan. Bai, eta irratiak eta Ez que telebistak hori daka ona. Bai. Asko zabaltzen duela eta orduan. Bai. Petrolioaren aroaren amaierak atzera bueltarik ez duela diotenak gero eta ugariagoak dira. Erreserbak urriak dira eta bertan den petrolioa ustiatzea egunetik egunera garestiago bilakatuko da. Erregai fosilak oinarri dituen gure gizarte kontsumista honek erronka eta hausnarketa sakonak izango ditu aurrerantzean. Energia ereduaren inguruko eztabaida pil-pilean dagoen honetan, Pedro Prieto petrolioaren gailurra aztertzen duen ASPO Europar erakundeko ingeniari madrildarrarekin hitz egin dugu. Pues lo que dicen los críticos de ASPO y de los que reclamamos que el petróleo va a tener un fin porque es un bien finito, es un bien limitado que estaba en el subsuelo de la tierra y que como todo bien limitado llega un momento en el que se va a tener que agotar. Contra eso hay algunos críticos que dicen, bueno, pero eso es lo que decían los apocalípticos como Pedro Prieto, es lo que decían ya en los años 70, en los años 80 y en los años 90, que quedaba solo petróleo para 90 años, para 40 años. Resulta que ahora estamos en el 2011 y parece que vuelve a quedar petróleo para 40 años. En realidad, en este asunto lo importante no es para cuántos años queda petróleo. Estamos calculando que queda aproximadamente 1 millón de millones de barriles de petróleo. Pero es que hemos quemado ya otro millón de millones de barriles de petróleo. Es decir, estamos en la mitad de lo que es razonablemente explotable en todo el planeta. La mitad de la era del petróleo. La mitad de la era del petróleo. Todo geólogo sabe que cuando un yacimiento en un sitio local alcanza la mitad de su producción posible o probable, es cuando llega al límite máximo de una curva que se establece, la curva de explotación, que suele seguir una curva teórica más o menos en forma de campana. Teóricamente es el momento en el que hay un flujo mayor que jamás ha habido de energía y por tanto todo el mundo piensa que esto va a poder seguir siendo una fiesta interminable, pero a partir de ese momento lo que sucede es que el flujo decae y ahí es donde se crea un problema para una sociedad moderna que lleva 150 años de mundo industrial acostumbrada a crecer de manera infinita. En 2 generaciones hemos consumido el 90% del petróleo y hoy estamos consumiendo 20 veces más petróleo que el que consumíamos hace 20 años o 30 años. Si empezamos a ser conscientes de que puede que estemos en un momento en el que no haya más crecimiento de energía, lo que eso implica es fundamental para el mundo financiero. Implica que no va a haber crecimiento económico, sino que va a haber decrecimiento económico por razones puramente geológicas y físicas. No porque vayamos a imprimir más dinero en los bancos centrales, sino porque la energía empieza a disminuir, la energía disponible. Entonces, si no hay crecimiento económico, sino justo decrecimiento económico, todo sistema financiero que presta dinero, lo presta hasta ahora, porque así es el mundo financiero, pensando en que se le van a devolver el capital más los intereses. Para devolver los intereses de un préstamo, además de devolver el capital, se necesita crecimiento. Si no, no se pueden devolver los intereses. Y cuando ya uno es consciente de que no va a haber crecimiento económico, tiene que ser consecuentemente consciente de que no va a haber crecimiento, no va a haber devolución del pago de los intereses de la deuda. Imaginar que en esta sociedad haya que decirle al conjunto de la sociedad, no solamente a los bancos, a los ciudadanos, haya que decirles que los bancos ya tienen que empezar a prestar sin intereses, es un giro copernicano que puede provocar un drama gigantesco, soy consciente de ello. Pero es que no se puede seguir prestando con interés porque ya sabemos que no se van a poder devolver los intereses. Pues si no nos equivocamos, los que estamos viendo las curvas de caída del petróleo en más de 50 países que ya están en declive, pues creemos que tenemos 2, 3 décadas, 4, no es muy importante si son 2, 3 o 4. En realidad tenemos muy poco tiempo para transformarnos a nosotros mismos, más que a la naturaleza. Es decir, para cambiar el paradigma del modo de vida que nos hemos dado, que es un modo de vida verdaderamente insostenible. Un elevadísimo porcentaje de nuestras actividades sociales hoy día son absolutamente prescindibles. Pues imprescindible es comer, imprescindible es tener un techo, imprescindible es tener un vestido, no muchos, uno. Imprescindible es tener, en climas muy gélidos, tener un mínimo de calefacción. ¿A qué modelo queremos? ¿Qué modelo estamos buscando? ¿Para qué? ¿Para seguir teniendo enchufadas las farolas en las autopistas por la noche? ¿Para seguir teniendo encendidos los escaparates de Navidad? ¿Para en Navidad o por las noches de todas las grandes ciudades? ¿Para eso queremos la energía? Es que es una locura. Pues yo creo que lo más importante es que los ciudadanos empecemos a tomar conciencia de esos límites que hasta ahora creíamos que no existían. What a wonderful world. Musikazuzenean.com webguneak Elorrion antolatutako kontzertuko irudiak dira hauek. Euskal Herriko bakarlari ezagun asko bildu zituzten, tartean Berako Petty. Gose taldearekin ere aritu zen, eta abesti honekin agurtuko zaituztegu. Datorren asteartera arte izan zintzo. Aurpegia zuen estalia, baina asmoa argia, gazte bati lagundu nion banku bat erretzen. Aurpegia zuen estalia, baina asmoa argia, gazte bati lagundu nion banku bat erretzen. Eta zer, aurpegia zuen estalia, baina.